Bigotudas, marimachos, lesbianas, vete a fregar, ni a la guerra fuisteis, estaros quietecitas, amargáis las fiestas. Lizakako Sanferminetan ezpata dantza izeneko dantza dantzatzen da uztailaren 7an. 15 ezpatari gizonek parte hartu ohi dute, baina 2019an 3 emakumeek lehen aldiz dantzatu zuten herriko jaietan. Donostiko Danborradan ere emakumeak parte hartzeko aukera dute eta baita ere disfrutatzeko aukera ematen zaie. Tolosako San Juanetan 16 konpainiak parte hartzen dute, baina konpainietan gizonezkoak bakarrik parte hartzen zuten eskopeteroak bezala. Baina emakumeen eskaeren ondorioz festa aldatu egin zen, eta emakumeak 16 konpainietan parte hartu ahal izan zuten. Baina Irunen eta Hondarribian desberdina da. 1986 urtetik neskak alardean ateratzeko aukeragatik dabiltza borrokan. 57 emakume alardean sartzen saiatu zirenean. Baina herriak orain arte ez du erantzun oso ona eman. Gaur egun 2 alarde existitzen dira. Mixtoa edo publikoa, neska eta mutilez osatua eta tradizionala mutilez bakarrik osatua. Hauen artean, gorrotoa eta lehiakortasuna nabari da, bizkarrak, plastiko beltzak eta hasieran agertutako irainetara iritsi arte. Alarde publikoan ateratzen diren emakume eta gizonekiko.